Ea, noa jurezkeu... Pentsatzen, Bakit. Lazordu urjeuletik aterako gea eta Andorra ikusiko dugu. Cessna bat... Bai, Cessna batekin ondo ibiliko da, Cessna horrekin txe. Gaina guraldi hona dao. Aterako geana da... Pistan ez denai pistan. Zirketan eta parkatuta ateratzea. Erriz titulu aldatzera. Eta ingotena da estrema, OBS-a txikian jarri. Eta hemen jarrikot Google Maps. Haina ez jartzen mapa Andorrakoa zeateko ibiltzeko ni orientatzeko. Zenbait gauza bakit, Andorra babi jara juten bakit, baina beste batzuk... Hemen geha... Zaila ez da izango avioneta hauek martxan jartza, baina txeki jengo dugu. Ez ditu sakatzen, baina sopazatzen da bat, egin da dago. Motorraren arrankea... Maximora... hotza... Principal... Hemen da... Hiru, hiru aldiz. Azeleraioa pulgada erdia, batzpet erdia, horrelaxe. Monetxaina. Horrelaxe. Da, ralentian jartzeko. Interruptore principala. Piztuta. Eta ja motora arrankatu.
Mila RPM eta... Vale. Oleoaren presioa... Piskat egon, leste igoko da. Motorra berotu da, igo beharko ditzateke. Bukarten behar dugu. Aeroportua iparraldera atera behar da. Iparraldera irtera. Lima Echo Sierra Uniform Traffic Cessna November 740 Tree Bravo taking off runway tree departure to the north. Txikia biten uste eta obezeak nahi. Google Mapsa txikiagoan jarri. Horrelaxe. Oleoaren presioa ez da mugitzen. Temperatura ondo da, baina presioa... Bertzen mago jo, baina ez dakit. Bugeatuta egongo da. Piztu... Navegazioa gauez. Nola gaua ez da, beraz... Hori despegatziak banen behar da. Zerbait da. Bale. Hau apartatzen den momentu. Hori txien duet. Txen. Rodajea eskatzen dut, biztara. Lima Echo Sierra Uniform Traffic Cessna November 740 Tree Bravo is taxiing to runway tree. Zerbaitetik. Ez dit, erantzuten. Berreziatzeko. Lima Echo Sierra Uniform Traffic Cessna November 740 Tree Bravo is taxiing to runway tree. Lima Echo Sierra Uniform Traffic Cessna November 740 Tree Bravo taking off runway tree north departure.
Ez du erantzuten beraz. Bale, ba. Hemen atzera indar dagoz. Bale, ama bazen ba. Ja hacemos da honein da Andorra. Arraroa da ATF-an inok ez erantzutea. ATF-a da torre kontrola. Aeroportu handietako, minimamente handiak direnantzako egongo da programatuta, eta adibidez honentzat ez da programatuta. Ez dakit. Berriz emango jat. Lima Echo Sierra, uniform Gertu traffic baten ez da Cessna pista, November 740 tree Bravo taking off runway tree departure to the north. Ez du ezer erantzuten, beraz. Handik inorrez dator. Handik ere inorrez da ikusten. Pista abian jartzea. Frenoa jarri, orduan txekinean azkena. Freno estacionamiento, fijar, vale. Hau irekin berdet. Vale, irekitako. 900 metro azpitik aberazten behar da. Jakingo nuke ze alturatan gauden gu. 900 baino gehiago hau da. Bueno, hostia, ez da egiten. Ba, ez ezagun nuke, baina. Ba, 800 metro. Vale, enriquecerse, vale, tope dauka jarrita. Argi Strauss pikoa piztu. Vale, hori gero soltatuko dugu. Vale, hotzean dauka jarreta. Vale, hori gero igotzen ari garen berotu inberko dugu karbura horrea. Azelera iba, topera, vale. Despiegatzeko da. Atimón de profundidad. Vale, hori dana egiten bakit. Ba, listo, ba, despiegatzeko prest. Eta azeleratzen dugu.
Revoluzioak hartzen uzten dugu. Eta frenoak soltatzen dugu. Zea bat, Elize bakarreko hegazkina izatean, Elizeak alde batera giratzen nahi dialako, hegazkinen lurrean daula alde batera joteko zea dauka. Ohitura edo, zan ezen dugu. Eta uste dugu. Ara. Aidera. Barruan. Hau da Zeugurgel. Herria. Andorra joteko bi arteko bide hau. Ikusten hemen errepide badago. Istatza mutzen, eta edentzia zeatik ez da mutzen. Revoluzioa jasten dut. Eskatigo, eta goldena da. Haitu garratu marrean jarri dut. Area. Zea dago, zea baiera hauetan. Azkenak dira batzen. Beste bazkin bat hartu hori nun. Baten aterrizatu alizateko, dira. Esan, bero montu, egin altzela.
jende loria izan ezke. Bai, uste tala dela. Zer du daite hau Andorra la Vieja da. Ez ez ezan. Hau ez da Andorra la Vieja. Hau izan da San Julián de Lori. Bai, ala da. Hemen errepideak egiten duen zigzag hau. Bueno, hemen dago Santa Coloma de Andorra, hau, aurrean daukagun hau. Eta gero ja, urrena, ja bai, Andorra la Vieja, capital. Andorra la Vieja ahora. Ni hona etorri nintzen izan zen X-Play. Etorri nintzen zeak. Ultraligera batekin. Egazkin egon egon ditazuko zenute dago. Honek zu harrikorik. Bravo, futbol zelai. Hau da Andorra kapital. Kale hause da, hemen ikusten dena, xagua ikusten da. Kale hause da, den tapia bat dago. Ibaiak ez daude, ibaiak da errekako zondoina hori, algoritmo hori mejoratzeko dago, eta ez da oso zaila. Hau da, jolasa, egin behar bezu algoritmoa, jolasa detektatzen duenean, ura dagoela, desnibel batekin, bat emago. Dagonean, gradu bateko desnibeletik, emago, ez ezango. 10 graduraino errekan zea jartzen duzu, tekstura jartzen duzu. 10-etik, ez da, 70 jartzen duzu da, haitz askokin eta zea. Eta gero ja jartzen zu, altuera asko egonean,
uste altuera topera iristen ari gara. Karburarea tope jarriko beratzen. Azelerari bada. Ba hori, eta oso zea hundia danean, nola esango. Desnibela oso hundia danean, ja kaskada bezala gara. Eta hori ez da zaila, ez ja desnibelak rekonozituta hau. Zoi da, algoritmo bat aplikatzea, eta horren desnibel duen urroiek testura aldatzeko. Eta izugarrizko zaila za. Hemen gainean uste zala. Topatu nuen aterrizatzeko. Jaro, ez da, digazkinean gai izangoan horra igotzen. Revoluzio eta pira hartzen. Hau ez dakit, ze puntutaraino. Korrektore mezklak egiten duena da, zenbat proportzioa gasolina eta aireana modifikatzen du. Ze alturaren arabera proportzio horretan zen berrezaten, aldatu berrezaten dut. De hecho, revoluzioetan antzematen da. Nola, de repente, egunera igotenean jetxi egin den revoluzioa. Nego eroro egin kondoz. 6.000 oinetako altura. Pixkanaka jomarako igotzen. Ez dela perdian sartzen aztekea. Zer dira, abiaura justu berrogeiagoaz, berrogei. Berrogei azpitik arrisku daukazu perdian sartzeko. Perdia da, airearekiko abiauran nahikoa ez daukazu sustentazioa lortzeko. Hau da, airean egan mantentzen zaituna. Horregaiturik turbulentzia dela hemen. Eta simplemente bilatzen, balda ontzean aterrizatzen du. Tokiura ikusi duena. Zazpimila oinetara iristen egia, alturara.
hausu izalezke, hemen hortik daun gaina. Hor, zuetza pixkan. Zeiten diala ikusten da. Hau gaina hau. Uste toitz izala. Zein izoratzen ez. Bastanteko turbulentzia. Andorra hor da. Horrengorako hegazkin potentiago bat ekartzen. Ez dakit amentzen, edo amentzen broma honetan. Batzen gara, poliki. Iruditzen zait 9.000 oinetara igo beharko gara. Lasai. Zortzi milara iritsi dira. Ze iparraldetik edo hegoaldetik dago. Ze justu ekialdera o mendebaldera jartzen naizenean begira hegazkina hasten da turbulentzia. Hala zaun. Sentsazio hori da. Zortzi mila eta garen. Uste eta hausi zala aterrezan. Nao zeu. Lotzen jarretuko dugu eta aktua gotik izango dut.
Jaura hartzen dut, pixkat. Eta kamara jartzen. Aurrekoan gelditu nintzen. Eta tokia honeko erreza aterezatzen. Inkluso hemen digotu. Ez, hemen izan zen. Laku hau gogoratzen zegoen. Hemen ez. De hecho, hau zen. Gogoratzen naiz, atera eta Andorra. Zuzen ez. Ametxe aterrezatzen. Saiatu ez aterrizatzen honekin, eta edazkina uste egokia. Gauza egiten ibiltzeko. Saiatuko naiz aterrizatzen baina ez da berreza, Atarako hartu behar nuen edazkina aztea. Ekizko bat. Hona dauketena da, aldapan gora da, beraz, honen frenatzen asko dagoz. Eziak egiten dut emanez. Flapak maksimura. Azalatzen zeitzete aldapan goran ari. Ezin parkingko baneno jartzen den. Ez gaude toku txarrean,
motorra itzuen di aldez, baina, liga handia da, gero pizten da zetiko. Hore, baitzu lingo da, eta... Lapak, bat jetxe. Eta guaz. Hemen ditxo hau iten deunean, airean artean gara. A ver, abesti. Vale, ba, oin irazinako altura guzti hori galtzea joan da. Hor da olakua. Vale, orduan oin Gran Valirara joan da. Berdea, potentziak kendu bie motorra izan. Nola jetxin behar dugu. Abiaura asko irabaziko dugu eta ez dena pasatzea. Bakit hortiala eskuira, baina pixka luzeagoa egiten nahi nez jetxiera. Listo, relax. Aeroportua badala, bina pasata. Ez dakitena, no, itxaina? Hale, zeutu urriala saltzen zait. Zedur jo azaltzen zea bakarri, baina ezke bilaketa ez ditela gondo egiten. Eta honek ez dauka GPS-a. Ez dela GPS etiketa. Lezu, hor aeroportua da. Aia nora jo gaitezko, ez dakit zein da lepedera. Bueno, hau da. Encanto.
Rotonda bat da. Neguan etortzen agea elurra nongotra. Hauxe ez da. Azken finean, lagun eguraldi da, benetan zitzarrean. Ez da. Zer da. Ibaia pixat inklinatuta doa. Baita errepidea. Ez gauza hau bastante mejoratzeko da. Hau, ame bakarrik ez guztian tokitan gertatzen errepiek izugarri inklinatuta gertatzen. Aletan uzku irengo dut, eta gran balira da ikusten. Eskiatzeko pista daute. Famatua da ez gran balira. Eski resort bezala. Suposatzet eskiatzeko zona hori izan da. Suetzia betan onda. Hauxe da, balire. Ranzol eta soldu. Eta ero, soldutan gero, parte pixkatera, Paz de la Casa. Eta Paz de la Casa handia Frantzia da zartzen. Eskiatzeko zona ematen du zara ezkera. Hain zea egonik. Zuaitzik gabe egonik. Lau esan deudala. Ez da Ranzol o Soldeu zetan bide. Segurazki Soldeu da, eta Paz de la Casa hau. Etxura izan eta hau Soldeu izan. Zona honetik eskiatzeko pista zala izkiela bat.
dela gaza segurazki Andorrarako sarrerarik transitatuenetakoa izan. Ez bada transitatu. Bestea pasarea, Larzel Gurgele. Hartzen jungo gara. Pas de la casa Puerto Bada eta pasatu dugu. Eta momentuz behar baina hartu dela bajo. Zeu zaharra rotu. Errepide. Bale, peaje bada, eta peajea eraikin bezala hartu, algoritmo. Horrelako dartatzen dira bai. Adibidez, arrokan behira honitzen da. Nire familiaren baserrian, zea dago, Bernadero txiki bat dago. Bernadero txikia etxe bat bezala hartzen. Algoritmoa detektatzen du zerbait dagoela hor. Bueltat emango dugu alture gazteko zen. Limite arrozatzen guazen da. Algoritmoa detektatzen du zea bat. Hor zerbait dagoela eta hor pentsatzen duen ekin. Ze koska dago hor. Hemen ere. Nire ustez terreno hau gureak eta zentzek irutzen olako errepidea dago ez da. Horrelako akatsa da euskara, jolaz. Baina, denborak inkungo joku ditzen. Zatu behar dugu, jolaz honen garapena, bestea 10 urterango izan dutela. Eta nire ustez jolaz hau ez da 1.0a baizik, eta oraindik 0. Zerbait da. Seguru nago Microsoften presio indiola jolasa ateratzen. Oso ondo dago jolasa, baina oraindik zenbait aspektu pixkatu litzeko antzuatek dira. Adibidez, urana esan dutena. Tontakeria bada ura desberdintzea, ibaiak eta errekak da, baina ez dago egin da. Vale, la paz de la casa pasatzen. Laxe da, bale. Zaldiak eta ibiltzen dira errepidera. Zaldiak edo behiak ez da. Errepidera eta ibiltzen dira. Uste paz de la casa hau da. Jasten dut abia ora.
Ja. Allora, passa la casa passata. Ce n'è. Taxi altitud, pas de la casa. Bueno, el helipuerto es... Hemen lurrezko aireportua dago. Altisurface pilatu daude Frantzian. Baina guztia ez da lurrezko aireportu dago. Hor Perpignan. Pamiers, baina kriston distantzia dago. Engo deuna da honea joan. Saint Leokadi Airport onta. Lurrezkoa da eta aterrizatu izango dure imaginatzen. Vale. Puigcerdà parean dago, más o menos. Saint Leokadi Airport. Saint Leokadi. LFS. Es LFYS. Mala uscita aeroporto. Ora. Mapa aterako. Ya ez dezut ikusiko. Hemen aurrera xeago, ibai bat dago. Eta ibai horretatik jarraituz gulezkegu. Yeah. En escura, allá no está. Segundu bat. Argazkia gordetzen ditut eta karpeta bat egiteko. Cessna 192. Vale, ibai honi jarraitu.
Stack zeta. Txaina. Ze bestea zementozko alima da La Cerdaña. Zementozko alima da agian nahiago bat. Bai, zementozkoa da La Cerdaña. Orduan La Cerdañara jungo gara. Katalunia Katalunia nazi, Andorra pasatu, eta Katalunia namaitu. Epa, joder. Orduan merkea. Hemen eskuera. Aeroportua hemen inguruan dago. Iruditzen zen. Meditatibo iratzeko era goikoa gehiago. Espazio matemaiak kautu esatik. Baina aterrizatzeko eta aurrera behiratzeko, hobeto, albotara behiratzeko ez, aurrera behiratzeko altuago dute. Zaiten dutenean mapa jartzeko jolasetik kanpo klik egiten dutenean jolasa joysticak funtzionatzea datzen horratik desbiderazio Vale, komplika litzake ezkerrerako jotea Tower Cessna November 740 Tree Bravo 5 miles north to land. Cessna November 740 Tree Bravo Tower. Enter right base runway 25. Altimeter 29.9 4 wind 162 at 7. Vale, hogeita bostean, Enter right base runway 25 Cessna 03 Bravo.
da alde horretara dago, ez da ikusiko da. Ez da ikusten. Baina. Ostia, ja. Cessna 03 Bravo cleared to land runway 25. Wind 164 at 7. Cleared to land runway 25 Cessna 03 Bravo. Lapsa jarri. Karburadora ja hotza, hemen ez dago. Hau La Cerdañako aeroportua da. La Cerdaña eskiatzen pista hori. Flapak topera jartzen dut. Ze bastante altu nator da. Bueno, ondo goaz. Di questa cosa sul campo. Aeroportu Tokio sono oso zabala da. Errez jaizteko modukoa ondo ikusten da. Zorazki fondora. Fondora joan beharko ea tan giratu. Vale, flapak kendu. Cessna 03 Bravo exit runway when able. Alde tenean utziko baina. Buelta mateko fondoraino joan beharra daukat. Niaketan ez. Hemen da buelta mateko. Cessna 03 Bravo, turn next taxiway. Nice. Cessna 03 Bravo, contact ground on 123.5. Going
going to 123.5 Cessna 03 Bravo. Aia, hobeto zazpitik aterrezatu hain. Jakin izan da, no? Ground Cessna November 7403 Bravo taxi to parking. Azkenean, aireportua pixkat ezautzeak. Abantaio horiek matez. Cessna November 7403 Bravo taxi to General Aviation parking by taxiway cross runway 25 left, cross runway 7. Taxiing to General Aviation parking using taxiway cross runway 25 left, cross runway 7 Cessna 03 Bravo. Irakurtzen ari zan, ze esaten ari ziren. Gai zerikia ez dago, beraz berdin izan zuen alde batetik aterrizatu da bestetik. Eta gaina izea zegoen, alboko aizea, zegoen ez aurre alde edo da ez kontra. Hala, ja hemen aterengo beha. Mira, aparkamentu hau da, jendea dagota. Eta tipoa markatu iten dizu. Eskuinera juteko. Bere gana juteko. Piskat eskuinera. Bere gana. Beste izango atzera. Ez dakit. Ez da azkit, señalizazioa ez esan nahi dut. Segurazki atzera juteko, baina bueno, atzera ezin jahun. Bale, hemen uzten dugu, motorra etzaldukoet. Zerora. Zerora, hori hor, flatback, listo, eta elektrizita, listo, egaldian amaiera saltzen. Lezutik abiagura, zeudur joletik atera geha, Perpignana. Izangoet. Oin ez dit aterago. Zerdañan aterrizatu dugu. Continuar matea, baina. Egazkina itzalduta. Pantaila hori ateratzen zaizunean, esan nahi du egaldia amaitu ez zula. Nik ez de programatu, baina programatuta daukazunean, hori ateratzen zaizunean esan nahi zu, egaldia ondo egin dezula. Eta hori, hau Zerdañako aireportua da. Eta hau izan da gure egaldia. Bitartez erakutzeko dizuet. Ze pintura hau den. Airbusantzat. Hiru hegazkinentzat pintura topaitu ditut. Momentuz. Agian gaur sartzen naiz, pintura gehiago topatzen ditut. Eta jendeare ja hasi da debaldeko gauza egiten. Tipoatek 3 aeroportu egiten da dauzka, debalde.
Beraz, eskertzeko da, komunitatea hazi da tope. Hori perfiletik ikusten da, nire hangarra. Hora, hemen ikutu zituzue, ze kolore. Ba, borrela da pixkat. Hegazkina ikusten da egoteko. Hemen grafikoki kaletate oso handian ikusten dira hegazkinak. Zipintzeu Flying Cowboys. Norbaiten pintura izango da. Gehiagoa. Pintura daukan bestea hau da. Hegazkinak arratzen da. Norbaitek DHL-eko pintura indio, hegazkin honek. Ez dakit, nonbaiten repartorako edo erabiliko da. Kanada eta horrelak tokitan, Kanada iparraldean edo Alaskan da. Paketeria erako gauzan transporterako erabiliko da, hegazkin hau, ez dakit. DHL-ena egin dio. Eta aldaitzen badeu, Airbusera. Hau da, por defecto da karkina. Eta ez da izati bakarra agertzen zai, baina gehiago daude, Abuiatu, adibidez, Deltarena, Delta Airlines, Amerikarra. A ver. Hain bai. Delta Airlines. Hemen ez duena funtzionatzen da hegazkin handi hauekin, bizta librea. Dako hau, bizta hau aldatzen jutenena bera bakarri, edo barrukoa. Baina zehaz da. Bueno, Spirit. Saudia. Air China. Ferrari. Hortera da de cojones. Pintura hauen duna. Ez dut pentsatzen hegazkin hau existituko hanik, Hortera bentsat izugarra irutzen zain. Aegean Airlines, ez dut ezautzen enpresa hau. Lufthansa, bueno, oso zauna, alemaniarra. Lufthansa-arena, de hecho, bat baina gehiago daude. Air Canada, eta. Bi hauek dira jolasak trafikoarentzat erabiltzen duena. Play, izeneko enpresa bat. Bueno, aerolíneas danak ez ditugu nengo, ze pila bat eta. Erdolomiti italiarra. Aizidia eta adibidez famosoa da, hemen. KLM. Panam, hau mitikoa da, estatu batuarra. Iberia. Lufthansaren bigarrena. Lehenengoan oso berdina da, o prácticamente iguala. Alitalia.
Alaska Airlines. Air New Zealand. Arraroa hegazkina osoa beltzez pintatzea. Zene tonteria emateu, baina honek fuselajea barbaridadat berotuko du. Beltzez pintatuta egotea. Pero American Katai Latam, Latinoamerikakoa, Red Bull, Lufthansa Zaharra. Hau horia zaukan, ontsuria dauka. British Airways, oso famosua. Azul ez dakin nongo da, Qantas australiara da, kanguroa ikurra daukana. Baina hau kanguroa da. Aita, atera ez. Eta gero JetBlue zaukan. JetBlue guzti tamen Espainian operatzen duru. Ez dakit duan, handiko polita da. Ez dakit nungoa da JetBlue baina estatu altuarra matu. Sonatzen dik JetBlue gamen ikusi zana, Bueno, momentuz pintura hau da. Aber gehiago jendea iten juten da. Eta sartzen jungo naiz eta erabiltzen. Eta gero notuentu nuna hegazkina aukeratzeakoan, hau da, atzo galdien genunean Airbus deitzen zigun, torre kontrolekoak eta Airbus deitzen zigun. Opziones atezera putemazia hau betetzen mazu, zure izenak deitzen dizu. Adibidez jartzen mazu indikatibo llamada, ez dakit. Enpresan izena normale jartzea, Iberia edo Vueling edo ez dakit. Zeoz esateko British Airways o el número de vuelo eta behar esaten du ordenaiok esaten zu British Airways, adibidez British Airways zazpi bi hiru bost. Ez dakize egin behar dezu. Eta listo, hoxe da guztia. Eta garko hau indeu, Laseu d'Urgeletik atera gea, Andorra zeharrenbila, eta Zerdainan aterrezatu deu. Neko hegaldi lasaia, gainera mendian ere aterrizatu deu, zelaian. Hegazkin hau ez da berezan aterrizatzeko, baina, bueno, lortu dugu. Eta, bueno, besterik gabe eskerrik asko norteatik eta hurrengoan ikusiko gara. Agur.